Nik uste motoa bizitza ikusteko ere beste modu bat da. Ba neri motoak oso urduri jartzen didate. Kaixo. Kaixo. Jo, harrituta geratu naiz zu ikusteaz. Zergatik? Ta hain fina ikusten zaitut horrelako moto bat erabiltzeko. Fina. Bai. Oraindik daukagu buruan bai, hori, ez? Estereotipoa oso barneratuta. Egia esan bai. Eta zertan egiten duzu lan? Ipuin kontalaria naiz. Ah, bai? Ez gaitu kondizionatu behar, ez? Nola gean guk, nik uste azkenan gure pasio eta pasioak aurrera eramateko, ez? Bai. Ta, baina abiadura gustatzen zaizu, ez? Pentsatzen dut. Ez, ez dauka zer ikusirik, eh? Osea, gauza bat da motoz ibiltzea eta beste bat da abiadura gustatzea. Niri gustatzen zaidana da paisaiaz gozatzea eta motoak ematen dizun askatasun hori. Zu inoiz ez zara ibili motoan? Jo, ba, hori, 18 urte arte, kotxeko karneta atera nuen arte, bai, baina eskuter batean. Horrelako Ziklomotorrean. Bai. Eta zergatik ez zenuen, osea, ez zizun engantzatu ezer? Ez dakit, igual kotxeak ematen zidan segurtasun gehiago, ba, zuri arriskua gustatzen zaizu? Ez. Osea, arriskua uste dut ez zaiola gustatzen inori. Motoak daukana da, ba, botere terapeutiko kriston handia. Hor montatzen zeanean arazo guztiak joan iten dira. Osea, sentitzen duzun bakarra da momentuan dagoena, zure karretera eta kontzientzia plenoa egiten ari zean guztiaz, eta hori pasada da. Nik uste kotxean ibiltzen den jendeak, gutxienez behin ikusiko balu zer den motoan jutea, empatia askoz gehiago izango luke. Gustatuko litzaizuke adibidez probatzea eta zu zeuk ikustea zer den hori? Probatu dezagun? Ausartzen zea? Bai. Venga.